baina etxealdi honek aurrak ere etxean ekartzea dakar, eta beste bateko zaintzare egin behar dute gurasoek, edo horretarako kontratatu dituzten personek, egoera oso ezoikoa delako eskolara ez doazen honetan. Jose Luis Sukia ikastolen elkarteko zuzendari nagusia da. Sukia jauna, egunon? Bai, egunon. Eta ikastolentzat buru uste handia ari alda izaten egoera berri honetara ere egokitzea? Bueno, zaila da, egoera berria da, inork ezagutzen ez genuen egoera, baino egia da lehendik ere bagendauzken pauso batzuk eman da, batez ere digitalizazio bidean, eta horrek errespindu asko, ikaslek nahiz eta etxetan egon, beraien lanekin jarraitzeko, beraien segimentua ere egiteko irakasleek, eta alde hortatik bere zailtasun guztiekin. Guretzako erronka momentu honetan ez da inbeste, klasek eman edo ikaslek klase horiek hartzea, baizik eta nola egin horren jarraipena, nola gestionatu, nola komunikazio osoaz. Zuen antolakuntzan, eragin du honek hortaz, baina momentu honetan irakasleak zentroetara joaten ari dira eta lanean bertan ari dira egiten, ala etxetik ari dira material hauek guztiak prestatzen? Ez, etxetik. Normalean, igual batzuk jun behar dute, momentu baten edo besten, baina nik esango nuke irakasleen edo langileen 80% gora etxetik egiten nahi die. Etxetik bai harremanak bai ikaslekin, eta baita ere, hor dauzkagu bideokonferentziak, dauzkagu tresna dezente, lan guzti hori egiteko. Konta iguzu harreman hori nola gertatzen den irakaslearen eta ikasleen arteko harreman hori nola gertatzen ari den, ze ikasle hauek jarraipen ere egin behar zaie, ez daude ikasgeletan, etxean daude, etxeko lana bidaltzen zaizkia, baina jarraipen hori nola egiten duzu, bideokonferentzia ipatu duzu, ez dakit eskolak ematen ote diren tartean behin geldituta ordu jakin batean eta egun jakin batean, eta esku artean daukaten material horri errefortzu moduan ematen den, edo nola ari zarete hori bideratzen? Hor, segun ze etapa ezberdina da. Egun momentu honetan LH, laugarren mailatik DBH osoa, badaukagun material interneten bidez digitalizatuta. Eta lehen ere, klasetan ere, digitalizatutako material hori erabiltzen genuen. Alde hortatik, ez da material bat, PDF bat bilatzen dezula eta egin behar dutela, baizik eta da plataforma, Moodle plataforma, eta horren gainen ikasleek lan egiten dute, eta zuzenean irakasleak bere etxetik egiten du horren jarraipena. Gero horrez gain, zuzenean ikasleekin hitzen barruan badua, hor badaude gaur egun tresna batzuk, MET, bideo ezberdinak, badaude tresnak, harreman puntual hori mantentzeko. Garbi daukagu ikasleek eguneroko funtzionamentu jarraitu behar dutela, etxetik egin behar dutela disiplina bat, eta disiplina horren jarraipena irakasleak aukera du etxetik egiteko. Alde hortatik, guk esan behar dugu, nahiko ziurtatuta dagoela, nahiz eta reto bat izan, eta guretzako gauza berri bat izan, ikasleen ikasketak eta horren jarraipena. Batez ere esaten den, laugarren mailatik aurrea. Zailtasun gehiago izaten nahi geha, bai aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan lehenengo zikloan, hainbeste ezin dalako erabili digitalizazioa, eta orduan kasu horietan, bai aigeala, pixkanaka, lan batzuk ematen, ikasleekin eta bere gurasoekin harremanetan jarri, nola egiten nahi dien horren jarraipena, eta bar, ez? Alde hortatik zailtasunak, baina ikasi barko dugu egun hauetan eta hilabete hauetan nola funtzionatu barko genuken hemendik aurrera edo hemendik egoera hau bukatu arte. Testuinguru honetan, Sukia jauna, egoera hau bukatu arte, ez dakigun honetan noiz izango den bukaera hori, esango zenuke ikasturtea ja galdu dugula dagoeneko, agian ez dakit maiatzera arte egon gaitezke egoera honetan eta aurrak eskolara bueltatu ezinik, agian ekainera arte, urte erdi galdu da, ze gertatuko da ikasturte honek, ezin da zuen hausnarketa gertatu litekenaren inguruan? Gauza bada, efectivamente, eta gu hola egea momentu honetan pensatzen, gutxinez maiatze arte jarraituko dala hau, bintzat gure burua hor aigea kokatzen, gero ikusiko dugu ze gertatzen den, baina horrek ez du esan nahi inolaz ere kurso erdiak galdu danik. Lehen esan dudan bezala, ikasleek jarraitu beharko dute bere ikasketekin,
jarraitu beharko die bere eguneroko lan horrekin, hauek ez die etxen oporrak egiteko garaiak, baizik eta etxetik lan egiteko. Guk bere momentun edo etxetik lan egiten dugun bezala, ikasle gauza berdina egin beharko dute. Ikusi beharko dugu eta ja hasi pentsatzen nola egiten den guzti horren ebaluazioa, nola egiten dugun horren jarraipena. Pixkat hor zailtasunak ere izango ditugu, baina hau hola balin bada ere, hola gertatzen bada ere, gure buruan ez dago kurso erdia galdu dela, baizik eta kurso erdia beste erabatea egin dugun lan. Edozein kasutan badira nolabait ere klasetara joan ezin hau bereziki pairatuko dutenak, horiek batxilergoko ikasleak izango dira eta bereziki bigarren mailakoa selektibitateari begira. Selektibitate hori, hautaproba hori unibertsitatera sartzeko atzeratu eginda, baina nahikoa bermerekin joango dira, egiten den garaian egiten dela ere selektibitatea, agian etxean eta klase presentzialik gabe 3 hilabetez egon diren ikasle horiek, besteak esan diguzu, beste era batera eman direla eskolak, baina hauen kasu konkretua nolakoa da? Hombre, hauen kasun efectivamente ez geneuken, eta material bat digitalizatuta espreski, azterketa horiek gainditzeko, baina aigea, justu momentu honetan, hori dana lantzen, gure helburua izango litzake naiz eta atzeratu behar dan prestaketak eamatea. Egia esan behar behar badugu ere, guain arte lana behar dan bezala egin badegu, eta ikasleak bere ikasketekin ondo jarraitu badu, selektibitatea pasatzeko edo gainditzeko ez du zergatik arazoak izan behar. Kontutan hartu behar dugu, normalean ja, aste santu geroztik, bakarrik dedikatzen die selektibitatea prestatzea, eta hortan juten die, baina nolabait oinarrizko ikasketak ja badauzke, lan horiek eginda dauzke, eta, seitasun bat izango da, eta gauza berri bat dana bezala. Bizitza honetan hortan ohitu beharko gea, hilabete hauetan, baina, ikusi beharko dugu nola funtzionatzen duen. Gure ustez behintzat aukera izango dute, saiatuko gea, zein dugu ziurtatu dana eguneko egun, hori, falazia bat izango litzake, baina bai gure ustez behintzat aukerak badaude gauzak egiteko, eta aukera horiek, nolabait, aprobetxatu beharko ditugu eta gauzatu beharko ditugu. Ikasleentzat erronka beraz, honetetik ere ikasiko dute, ziurrenera. Basuke jauna, estimatzen ditugu, zain ere ukiz zaitugu, eta estimatzen ditugu, hainbeste muran gure zain egon izana, eta Euskal Telebistari eskainitako tartea. Uztai beste zerbait izan baldin baduzu? Ez, nik uste eta gure ustez bentsat danontzako erronka badau. Erronka baldin badago, erronka horri aurrin bazaio, ezin geha gelditu, beldurtuta, bai lagun batek esaten zuen bezala, ardura bai eduki behar degula, baina beldurra ez degula izan behar. Baizik eta egoerari aurrin barko dugu, eta dauzkagun tresna guztiekin barko dugu danon artean. Jose Luis Ukia, estimatu dago, Euskal Telebistari eskainitako tartea.